Txupinazorako minutu gutxi falta zirela, zorionak zuri abestu diete Kabialai elkartekoei, azken 25 urte hauetan udala hartu eta udalbatza ordezkatuz egin duten lanagaitik. Ondoren 12 puntuan bota dute Txupinazoa eta Tolosako udaletxe plazan festa hasi da. Giro ezin hobea, beraz aste arte iraungo du jaiak Tolosan eta 6 egun hauetan denetatik izango da gozatzeko. Hasi dira beraz Tolosako inauteriak, aurretik ekitaldiz betetako 6 egun izango dituzte. Ziurrenik zalantzarik gabe umore ona herri osoan zabalduko da. Pintxana eta Kabialai txarangak herriko kaletan ibili dira giroa berotuz. Tolosarrak berriz aurreta gazte pozik. Eta ondo pasatzezu berez, politxek izateie. Dia jai berezi batzuk, jendeak aprobetxatzen dula mozorrotzeko eta pixka desmadratzeko. Bakila eta juten eta barrakata. Netzat inauterik oso ona dia, baina nahiz eta haundintzat eta txikintzat izan oso ondo dia. Kuadrilen eguna da gaur eta txilaba jantzita aterako dira Tolosarrak kalera. Arratsaldeko 4etan zezen plazan bilduko dira zezenekin jolasteko, baina gogoratu sarrerarik gabe ezin izango dela bertara sartu eta 16 urtetik beherakoek ezin izango dituztela armailak utzi.